Y laguno ongi etorri Lastotxapelen kanalera, ongi etorri World of Warships ariketa honetarak, operazioak izan beharrean, ariketak. Eta horrela joango gara, pizkanaka. Hau lortzen eta esan dugatu dugu edo operazio bataiak, aleatorioak, ariketak, klasifikatorioak edo refriegak. Nahiago ditut hauek jokatu eta listo. Horrelez gara zerratu behar inorekin, naiz eta beste gizaki batzuekin jokatzen dugun. Hermes. Bueno, tira, saiatuko ga. Hor jarruko dugu indarrik handiena mendebaletik etorriko diren hegazkinengatik. Bueno, eragiten duena bakarrik da horko hegazkin guztiak suntzitu eskero gero hegazkin gutxiago etorriko direla gure Borgoñaren bila. Estele hegazkin gehiago. Vale, gero laguntzera tozen bi botak ez ditu ez zenbatzen ere. Gure taldea. Baina tira ezingo diogu. Bat da San Luis eta bestea Henry eta bat. Batzutan botak diren aliatuak, kasu honetan moduan laguntza baino kalte gehiago. Eta horretaz aparte, tierra marreko edo 10. nivela duten itsasontziak eta bereziak direnak esperientzia gehiago eta lortzen eta eraginkorragoak dira. Izango ezen misioak ere asimetrikoekin jokatuta eta ez genuke operaziorik jokatuko eta agian jokatuko nuke beste gizaki talde batzuen kontra. Baina olakorik ez dagoenez, hemen gabit. Gauzatxoak biltz. Dirua, esperientzia eta horrekin balortzen dira batez ere ikatza.
bizitza, zorengo zongi guazen ez. 対応完了だ。戦線に復帰する。 A ver. Sartuko balira, bizitza zonalde edo. Ba, ezberdina izango litzateke. Hemen pikute. Hemen ja bai. Bizitza erdia baino gehiago galdu dugu. Hemen babestu izango gara eta sendatu borgoinak duen bilezia bat geldi. Batzutan ez tirokatzea hobeagoa gertatu da joko honet. Torpedoak Eskar jartu Gazkinen kontrako Kainoiak eta bar Nahiz eta jango dituen bi torpedo Zentzen den bitartea Zaigu heldu oso gutxi gati. Emango dio gure apur bat. Laguntza. Sendatu alagaren bizitza guztia baliagarria izango gara. Zaigu, gero agian oso askar suntziten gaituzte horrelakoak ere gertatu dira. Baina beno. Vale, hasi beharko gara mugit.
Luftwaffearen gaskin gehienak suntziti dugu. Eta hor destruktorea min asko egiten dugutela misio honetan. Min gehiago egiten du misio honetan azkenengo zonaldera heltzen zarenean. Eta hor torpedoekin itxasuntzia suntzitzen dutenean. Irabaztetik gertu zaudenean, bestela txarto ere dagoa. Torpedoak sentitzen duten. Bentsa sartu diote Bueno. Iturgin bat beharko zutela hor edo batzuk torpedoak egindako zuloak estaltzeko eta horren egiten saiatuko garen izango gara Borgoñaren ezkerraldean jarri eta torpedoak jan behar baldin baditugu itsasontzia salbatzeko burua delako itsasontzia altzera bere ihes bidera. Baina horretarako ahorratu beharko dugu lehendabizi. Ea uzten digun batzutan botak min asko egiten dutelako eta batzutan hobe da itsasontzia suntzitzen ustea, baldin eta hori suposatzen badu beste itsasontzia babestea. Eta horrela, suntzen bazaituzte eta torpedo goiago hiltzen dira, sujotzen zaituzte eta hilda zaudenez eraginik ez dizu egiten. Eraso da misioa bukatu eta garaitza helburu guztiak lortu baino helburu guztiak lortzen badira asko zero hobeto. Gauza da Borgoña gu baino asko zera azkarragoa dela eta hor dauden torpedo guztiak jango dituela eta hori ez da bat ere mesedegarria guretzat. Horretzen dugun eta erabiltzen dugun gure itsasontzearen gorputza babesle moduan. Hasiko gara biraka.
egon daitezkeen torpeda babesteko apur bat. Abiadura jaitzeko dugu. 狙い撃つ。敵空母を発見。 Hori hemen etortzen dira torpedoak. Eta hobe gu jaten baldin baditugu. Jarriko garen igaberdian. No digas tú. Ah, vale, hor zegoela, ni erratu naiz Lionekin, vale. Oizen batzutan da hor jarri eta torpedoak zujan, ez eta zure zuntzitu. Eta listo. 何隻沈めればいい。 Yoshino. Newport defentsa. Yoshinorekin, bueno, ikusiko da. Behintzat esperientzia lortzeko. Mogita esen apur bat eskumaran.
Hawaii bigudara. Oh. Bueno, jasan dezakegu minori. ダメージコントロールしまった足を止められたか対応完了だ戦線に復帰する火災発生ダメージコントロール Vale, sutea eragin diogu. Ongi, ongi. Gero eskerreko galera joango gara. Este sendatuko gara. Vale, Musashi pikutara. Zenbat emango diogu? Ez dakit. Esnatu baitezen apurtu bat. Uste dut lasten joango gara pikutara. Ea lortzen dugu behintzat beste zonaldeko torpeda botatzea. Naiz eta zuntzitzen gaituzten behintzat. Bueno. Ba, segatu gaitezen
nahiz eta erazten ez badugu, bero bizitza gutxiago izango dugu gauzatzoak egin alizateko. Dena moduan beti ez da irabazten. Sendatu gaituzten. Kasai hatse, damage control. Hacen kursilerekin. Botik ez dut nahi nire zuzenekoetan.グレイゴーストの異名は伊達じゃないということを見せてやろう。ユニオンの戦士たち、君たちの奮戦に期待する。こちら司令部、我々の輸送船団が断歩された。待機中。指揮官の指示を待つ。了解。敵船団を捜索中。敵が北から接近中。各艦戦闘準備用意。敵発見。敵艦を発見した。奴らは敵の前衛だ。撃破せよ。
Guazeman aurrera. 敵巡洋艦を発見 Ez, punterio bat dirudi ez dela gure gauzarik onera bat. Lagundu du, ez dakit nola. Ez dugu minik egin. Bidea saldu behar diren gauza. Laguntzen du zitzaren zuntzitzen. Nola, 沈め敵巡洋艦 Jendea baldin badator, hor ja berdin zait. Eta beti esan ohi dudan moduan. Zuzenekoak euskaraz hori da, esartzen bat ezagun bat. Nik badakidana ez dakiela euskeraz, beste probintzia batekoa delako, Euskal Herritik kanpokoa delako, zeo zer galdetzen badit, erantzungo diot. Behin izan nuen Australiako pertsona bat zuzenekoan, orain dela urte batzuk. Eta egon zen momentu bat, hitz egiten duen dela ingelesez. Izan zen momentu konkretu bat zuzenekoaren zati konkretu batean. Ai, preuzen. Gelditzen da torpedoak horra, ez. Baina, bueno. Itxasun txagartu daitezke torpedo horietara. Bai. Zuntzitu gaituztela lekutatik. Ere bai. Berriro ere egi da. Kasu honetan torpedori gabe. Estrategia berdintzua. Torpedoek ez daukagu, baina egia da, sendatze Britaniarra daukagu. Edo erresuma batuko agian.
egokiagoa litzateke kasu honetan. グレイゴーストの異名は伊達じゃないということを見せてやろう。 Hori batzutan jokalaria kasarretzeko balio du. Berreskuratu dezakezulako bizitza erdia baina gehiago. Eta hori ere erabaki horra izan daiteke irabazteko edo galtzeko momentu. Zaude erdilik, ematen diozu sendakuntza horri, berari gelditzen zaio bizitza gutxi, asmatzen diozu bi tirorekin, akatzen duzu, eta bueno. Karo, berdin gertatzen da aldeantziz denean. Zuzarenean bizitza gutxi gertatzen zaiona, eta bestea ez duzu lortzen zuntzitzea momentu batean, eta guztiak arantza. Gainera, sartu den bota izan da jarraitzaileak erosealizatebe eta hori, begira hori ez da nire estiloa. Pertsona sartzen da zuzen dekora, beti izango da ongi etorria. Ez da bat ere sartzen, bueno. Nire eragin askorik ez dukin. Eta solde horretatik begiratuta ezin naiz sartu. Hori bai, mod honek dauka soinu musika oso interesgarria. Bueno, izatez pirata besti edo tabernia besti batean oinarrituta dago. Ia heltzen garen Charles Carl. Bueno, zuntzitu diguten eta denbora bera doan zonalde horretara heltzen. Mapa honetan orokorrean ez da bizirik ateratzen. Bali, guami doa. Ongi. Galdu dugu Neptune. Erresuma batuko kruzeroa.
Behintzat orain lengua baino partida hobeago egiten bagabiltza. Konpentsatzen du... ez. Eske Musashik galde sartzen badu iaia dozen ditzasontzi pikutara bidaltzen du. Eta hori gutxi balitz gainera Yamatoren arreba aizpa izango litzateke. Baina, bueno, hori ezaguna da itsasontzei jartzen zietela emakumeen izenak. Emakumeen izena edo... bai, emakumeen izena. Edo emakumeak izango balira moduan zaintzen zituztela eta... edo itsasontziko aurreko zatian jartzen zituztela hor irudiak asko emakumeenak ziren. Zao. Orain galdutako bizitza horrezkuratzen. 対応完了だ。戦線に復帰する。Gero, ba, bueno, gale ematen badiogu, ba, zutea jasateko erraztasun handia daukat. Eskerrak egiten gonen misio honetan esperientziarena ez duela erdia kontatzen. Esaterako egin behar baduzu ontziolako misioak daude esaterako, ba, kruzeroekin egi 50 arteria principal impactu beste itxasontzi batean. Ba, jokatzen baduzu modu honetan zenbatzen duzu hori erdia. Egun badituzu 50, 50 badituzu 25. Horregatik nahiago ditut asimetrikoak. Hermes berriro. Bai.
6,6 kilometrotan hasiko gara tiroa. Mutatzen hegazkin hori. 対空戦闘用意見張り Lagun を dezagun 怠るな apur bat. 指揮官の指示を待つ。 Naiz eta denbora irabazi. Eta agian berandago erabili genezakeen aukera hau, baina hobeto. Eta galdu erabazi, esperientzia base hori badoa bat. 対空監視警戒態勢を解除する 敵艦を発見した 敵駆逐艦を発見 Bueno, badirudi OBS-aren arazoari konpondu dugula aktualizazioa egin dugunean. Eta zuek eskondu. Ez putatuko, eskonduko. 敵巡洋艦を発見 Edo agian, bai. Eta armategiko zonaldean ea zero paritzen ditugu gaituzte. Dirua bada beti jokoaren dirua bada. Erretzagoa saltzeko Yamato itsasontzia izateko, badauzkazu lerroko itsasontzi batzuk eta zu jokatzen zuen bitartean antezen itsasontzirekin irabazten zoaz dirua. Bederatzigarren niveleko itsasontziekin premium itsasontziak ez badira eta premium egunak ez badituzu jokoak ere oparitzen ditu, dirua galtzeko aukera daukazu. Baina bestela, irazten duzun diruaren zati bat itsasontzia berriz erabilia izateko kentzen dizu, beste guztirekin, zoaz pizkanaka dirua batzen eta diru horrekin zoaz itsasontziak erosten, hobekuntzak erosten eta diru hori oparitzen dutenean nahiago dut behin partidak bugatu ostean diru hori erabiltzea eta diru hori gehitzen da zure diru poltsara. Honek ere arazori dauka, ikutara joan dela. 私は負けたのか不思議と
悔いはない。 Orduan hemen krimen egun bat bartu dugu. Ez eskertzen da. Gero hemen aurreztuko dugu. Ikatza erabilita itsasontziak erabilial direlako. Esango nuke desblokatzen dela behin tier 5 lehen itsasontzia daukasunean. Eta ikatza erabilita desblokeatu ahal dituzu itsasontziak. Hauek dira dauzkadan guztiak. Gomendio bat, tier 2, 4 eta 3 itsasontzietako agian ikatza hori aurreztu dezakezue. Bueno, jokoa deskargatzen duzuen lehendabiziko aldian agian oparitzen duzue itsasontzi premium bat erabili. Erabili dirua irazteko eta esperientzia librea irazteko honako hau. Eta nahi duzue 5. nivelera arte hau erabilita igo itsasontziak. Hau da, Commonwealth esaterako. Erosten duzu itsasontzia ez duela dirurik balio. Eta hona heltzeko behar zen dituzke ez dakitzen bat esperientzia libre. Erabiltzen duzu hori. Eta hemen beti ikatza. Batzutan aldatzen da super kontenedore batengatik. Sorte izan da itsasontzien bat lortu ahal izango duzue. Orain ekitaldi berezia delako eta bar, baina agian martxoan, ez? Gertzen zaizu hemen super kontenedore bat, eta hemen jartzen dizu itsasontziat izateko falta zaizkizu 100 eta piko super kontenedore irekitzea. Sortea izan dezakezu ala ez. Hori apur bat berera doa. Hau egiten nahi batez lortzeko hau. Kontenedore berezia delako. Ea mosparekin idazten dugun alere itxaron momentu bat.
Vale, bueltan gara. Horrek dugu honetan tier bosteko itxasontziak. Ba, esaterako ikusten duzuen moduan hemen Montekokuli hemen agertzen dira zenbaki batzuk, hau da batailan irabazten duzun esperientzia. Nik lan batean nagoenez, ba, irabazten dute 5 gehiago. Hau da jartzeko honetariko txartelak edo. Kasu honetan erazten baduzu, diru gehiago iraziko duzu, galtzen baduzu apur bat gehiago ere bai. Hemen itxasontzia azkarrago nivelez igotzeko urrengora heltzeko. Partidak erazten badituzu esperientzia gehiago. Hemen komandantaren esperientziarako. Eta horrekin balortzen dituzu itxasuntzian bonifikazioak. Eta hemen esperientzia librea. Eta ikusten duzuen ez hemen balortzen duzu esperientzia gehiago. 150 esperientzia gehiago, lehen partidan lortzen duzu hori, gero ere gehiago. Esperientzia librena eta hori. Beraz, hasieran, ba, tier basuko itxasontziak badituzue premiumak direla, ba, erabili onurak ekartzen dituelako. Bestie gomendio bat hasi erabiltzen bonifikazio gauzatxoak eta bar. Tier 8, tier bederatziera heltzeko. Ba, behar bada bonifikazio berdeak edo grisak, hau mod bat da, baina hau izango zen grisak, berdeak, urdinak eta gorriak. Bi hauetarikoak, tier bederatzean, nivelez igotzeko, non dago itxasontzi frantze. Erabili urdinak edo gorriak, lortzen duzulako kasu honetan, 800 gehiago, gehiklanan nagolako 805 gehiago, eta horrela heltzeko tier 10 behar dituzula 240 gehi 55 aurreko modulua izateko eta bar. Ba, lehenago igotzeko mosba galdu dugu. Beraz, hemen ea 0 paritzen digut. Hau sorpresa da. Ikatz gehiago. Beraz, irekiko ditugu 3 ikatzak. Lortzen duzula ere bonifikazioak, hau ere erabilditzakezu komandanteak hobetzeko eta 1200 ikatz, eta hau bereziak direnez, ba, bueno, jaso tokatzen den. Ja, kaso honetan tokatu zaigu Eli itxasontzia gorreko dugu. Edo F12arekin estimen dagoelako. Ba, batzutan tokatzen dire itxasontziak, tier 6koak eta bar.
orokorrean hasieran neguan edo kontuan izan da joko hau ez dela Euskal Herrian jokua ez dagoela oinarritu Euskal Herrian, hemen badago Santa Claus edo Papa Noel ekitaldia, eta orduan zenbatet itxasontzi gehiago izan gauzatxo gehiago lortu aldituzu, eta horien artean kontenedori hori berezia den ez ekitaldi honetakoa izango dituz itxasontziak. Tier basuko, tier bost, seiko itxasontzi pila bat daudenez, aukera gehiago dituz itxasontzi mota hauek topatzeko. Eta agian sortea duzu eta tokatzen zaizu tier 8, 9, 10 edo auskalo. Aurten honekin 3. itxasontzia. Hemen bandera, bale. Errazagoa saltzeko. Hemen ikusiko dugu asko zere hobeto. Basu zoa segunero partia jokatzen eta esperientzia basea lortzen, eta ematen zizut hemen, lau Papa Noel itxasontzi. Hemen beste bi, hau dobloiak erabilita. Hemen beste bi, eta biek dire itxasontzi normalak direnak. Eta gero dago hauek baino hobeagoak diren opari berezi hauek. Hori lortzeko esateko hemen ematen dizkigu 650 ikatz unitate tier 6koa delako. Gero tier 10koak ematen digu bale bat moduan. Ea topatzen dudan orain. Eta tier 10koak ematen dizkizute dago tier 10ko bakoitzagatik hauetako bat. Bost itxasontzi tier 10koak badituzu, erosi dezakezu honetariko bat. Eta hemen agertzen da togertu alzaizkizun itxasontziak. Itxasontziak izateko aukera 16, horietatik 100 tier bost ez da 10 bitartekoa. Bueno, ez. Karo. Ikusten zuen tier 10 eta tier 9 100 aukera daukazu. 16 horretan. Tier 8 eta 9 103. Eta tier bost eta 8 12. Eta horretaz aparte, tokatu alzaizkizu, 180 premium egun, bonifikazioak, dobloiak, ikatzak, eta zenbat eta tier 10ko itxasontzi gehiago izan, guk ditugula esango nuke 25. Esango genituzke horretako 5 kutsatxo. 5 baldin badituzu, gian erabili erosteko beste kutsatxoak, tier basuko kutsatxoak. Kasu honetan hauetarikoak.
Eta aukerak, apur bat txikiagoak dira, baina itsasontzi bat izateko aukera izango duzu. Beno lagunok, hau izan da dena, espero du gustoko izan zaizuela, eta hurrengoan gehiago, agur.